Lanbide eskola berria eskatzeko elkartaratzea eginen dute bihar larunbatean Oronoz Mugairin arratsaldeko 5:00. Nafarroko geoportalak Sidna Bisoria ordezkatuko du zerbitzu 25 urtez baino gehiagoz martxan egon ondoren. Nafarroko gobernuak Belat eta Almandozko tunel berrien arteko zatia eraikitzeko proiektua onartu du 19 milioi euro inguruko inbertsioarekin. Baztan erreka laxoa motzeko desafioa jokatuko dute martxoaren 29 Labaienen. 250 lasterkari espero dituzte igandean Arantzako mendi lasterketan. Lanbide eskola berria eskatzeko elkartaratzea eginen dute bihar larunbatean Oronoz Mugairin arratsaldeko 5:00. Nafarroko geoportalak foru komunitateko informazio geografikoa biltzen duen webgune ofizialak Nafarroko lurralde informazioko sistemaren Sidna Bisore zaharra kendu du. 2000 urtean bere webgunearen lehen bertsio estrenatu zuen geolokalizazioan erreferentziazko tresna. Egungo Bisorea idena Nafarroko datu espazialen azpiegitura izenekoa azken web teknologiarekin garatuta dago eta aurrekoaren funtzionaltasuna integratzen ditu. Gainera bertze abantaila mota batzuk eskaintzen ditu. Hala nola, operatibitatea edozein gailutan, mapak bilatzea, nabigatzea eta txertatzea, datuak partekatzea eta Sidnaren informazio geografiko publikoko geruzen multzori buruzko informazio geografikoa deskargatzea. Bisoren arteko transizioa erraisteko erabilera eskuliburu bat jarri da erabiltzaileen eskura. Zalantzak argitzeko, sidnaabilduanavarra.es helbide elektronikoa prestatzeaz gain. Nafarroko gobernuko lurralde koheziorako kontseilariak iragarri du onartu egingo duela Belateko tunel berria eta Almandozko tunel berria lotzen dituen zatia eraikitzeko proiektua. 121 errepidea bikoizteko beste urras bat, Nafarroko gobernuak asmo handiko eta lehentasunezko bidea azpiegitura horrekin duen konpromisoa indartzen duena. Obren aurrekontua 18,7 milioi eurokoa da eta aurreikusitako egikaritze epea 20 hilabetekoa. Oraingo obrak datozen astetan lizitatuko dira eta horrela inbertsiok eta hoien gauzatzeak etenik ez duen proiektuei jarraipen emango diegu, zehaztu du kontseilariak. Berak nabarmendu duenez 121 errepidea bikoiztea Nafarroko errepide sareko azken aldiko proiekturik handizalenetako bada eta hala islatzen ari dira martxan dauden inbertsioak. Zunbilarako lotura berriaren proiektua idazteko eta arraitzeko bentetako saihesbidea eraikitzeko proiektua idazteko egin berri diren lizitazioak gogorazi ditu. Laister Burutaingo saihesbidea esleitzea aurreikusita dagoela aurreratu du. Tunel berria lotzeko proiektutako obrek egungo galtzada bikoiztea eta biaduktua eraikitzea aurreikusten dute. Bat kakots 6 kilometroko zatia izango da eta nabarmentzekoa da 210 metroko luzera eta 27 metroko altuera izango dituen zubibidea eraikitzea. Asteburu honetan hasiko da Laxoa elkarteak antolatzen duen 2025 urteko Laxoa denboraldia. Azken urteetan ohitura bihurtu den bezala, denboraldia Baztanen eta Errekaren arteko desafioarekin abiatuko da. Aurtengoan, Labaiengo plazan jokatuko dute Laxoa motza modalitatean. Baztango taldea Manu Irigoienek, Aitor Zubigaraik, Egoiz Primnek eta Mikel Sagasetak osatuko dute. Errekako taldea berriz, Ioritz Zelaieta, Goio Mindegiak, Eloi Gartiak eta David Mitxeok. Iragarri zuten eta iritsi da eguna, igande hontan martxoaren 30 mendi lasterkarien bilgune bihurtuko da Arantza. Mendi lasterketaren 5. edizioa izanen da eta dena behar bezala ateratzeko buru belarri aritu dira Ekaitza elkarteko zuzendaritza.
Laizterketa goizeko 9:30 hasiko da plazan eta berriz plazara iritsiko da. Aintzinetik 20 kilometro dituen eta 1.300 metroko malda duen bidea egin beharko dute laizterkariek. Malda goiti hasi beharko dute laizterketa plazatik abiatuta, lehenbizi Bulat Txikira eta ondotik Zepurura. Igo beharko dute eta Ilurdi izanen dute hurrengo erronka, laizterketako punturik altuena. Ondoko kilometroak 1000 metro inguruko altueran egin beharko dituzte, Ekaitzatik pasatuta Ibintzara joan beharko dute eta handik Olagartara, jaitsi. Herrirako bidea hartuko dute jarraian Maldan beiti, baina azken zatia Maldan goiti egin beharko dute berriz Arruzpitik herrialdera. Laizterketa gehienez 3 ordu eta 15 minutuz osatu beharko dute kirolariek eta Ekaitzatik gehienez ordu batez eta 45 minutuz pasatu beharko duten. Izen emateak izan duten arrakasta ere aipatzeko da, 250 laizterkarik eman dute izena.